etorriak zientziaren kutsagunera. Gaur, bidai bat egitera gonbidatu nahi zaituztegu. Gaur, konkretuki, energiari buruz hitz egingo dugu. Erakutsiko dizuegu betidanik eduki ditugun 6.000 metro karratuak eta irekirri berri ditugun 1.000 metro karratu berriak. Albert, goazen! Ich singe keine Melodien, ich singe 1, 2, 3... Elektrizitatea sortzeko 3 gauza besterik ez ditugu behar. Alde batetik bobina bat, behar dugu iman bat eta behar dugu ere mugimendua. Kasu honetan, bobina mugitzen badugu imanean zehar, eremu elektriko bat sortzen da. Ikusi daiteke argiak pizten direlako. Gauza berdina gertatzen da alderantziz. Iman bat, bobina batean zehar mugitzen dugunean. Modulo hau da oraintxe ikusi dugunaren aplikazio praktikoa. Bobina bat daukagu hemen barruan, imana ere bai eta mugimenduarekin aparatu desberdinak martxan jarri ditzakegu. Piztuko zaigu freno argi hori, segun eta zer aukeratzen dugun aparatu desberdinak. Ich singe 1, 2, 3, 4, ich singe keine Melodien. Energiari buruz ari gera hitz egiten, orduan, oraingoan hitzengo dugu makinei buruz. Makinak dira erabat energia mekanikoa, adibidez, makina honekin dala Arkimedesen torlojua, energia hori mugimenduan transformatzeko. Orduan, nik hemen energia mekanikoa erabiltzen dut, mugimendu zirkular bat sortzen dut, eta hura betik gora ikotzeko kapaza naiz makina honi esker. Arkimedesek asmatutakoan, ulertuko duzuen moduan, arazo asko konpondu ziren munduan, ze aurretik ez zegoen tontakeria hau dirudina ez zegoen egiterik. Ura igotzerik ez zegoen. Hau orduz geroztik erabiltzen da baita gari igotzeko, ez da bakarrik likido bat behar. Solido bat, ni ikuste duzu ze esfortzu egiten ari naizen, kasi ez da apreziatzen ze esfortzu egiten ari naizen, eta putzua betetzen eta betetzen dijoa, etengabe. Kasu honetan ikusten dugu nola energia transmititzen den, baina ura mugitu gabe. Hori da olatuetan edo gertatzen dena. Olatuak uinak besterik ez dira, uretatik dijoazen uinak, desplazatu egiten dira, ura beti toki berean mantenduz. Horren froga da hemen daukagun bolatxo berdea. Mugitu egiten dela gora eta bera, baina beti mantentzen da puntu berdinean. Olatua apurtzen denean, uina da apurtzen dena, eta uina apurtzerakoan ja ura bai desplazatu egiten da. Baina ez da ur masa handien desplazamendua. Korrontek bai desplazatzen dute ura, baina olatuak uinak izanik, ez. Energia desplazatzen da, baina ura ez. Poleak. Gizonak diseinatu dituen makinei hitz egin behar badegu, ezin gehaztu polei buruz. Hitz egitea, hemen dauzkagu irudikatuta 3 polea. Saku bakoitza berdin pixatzen du. Eta daukagu polea sinple bat, ikus dezakeguna zenbat kostatzen zaigun saku hau igotzea. Ze gertatzen daia polea bikoitzarekin sartzen geanean. Ikusiko duzue, askoz erraxago igo dezakegula. Eta ja, polea konplexua edo polea hirukoitza erabiltzen badegu, aixa, igotzen da pixu berdina. Hemen daukagu beste adibide bat, nola makinak erabiltzea eta energia erabiltzen ikasi degula, eta hori gizakiari eman digula aukera gauza konplexuagoak egiteko. Eta gaur egun gauza oso konplexuak egiten dira, elementu simple hauek erabilita. Aintzinara jotzen badegu, makina hauek aurkitzea izan zen oso iraultza handia. Gaur egun aintzat ematen ditugu gauza horiek, baina egia esateko hemen daukagu aukera pixka eta hotzera bueltatzeko eta ikustea zein zan honen funtsa edo nola izan zen, zein simple izan daiteken gauza bat, baina okurritu behar zaigu. Eta horri esker gaur egun bizitza ulertzen dugun moduan dago, baina hemendik hasi ginen. Zer da Gaia? Gaia da eraiki berri dugun museo berri bat. Gaia da guk erabaki dugu, energiaren inguruan lan bat egin behar genula, eta eraiki dugu hiri oso bat. Hiri honetan, zuek konprobatu dezakezue, nola ari geran energia gastatzen gaur egun, zertan bihurtu dugun gure bizitza, zertan ari geran gure aztarna uzten munduan. Gaia baita ere da, natura. Bizati dauzkago, energia eta natura. Lagunduko dugu bidai honek, energiaren inguruan egin dezakegun bidai honetan, iritsiko gara puntu batera ulertzeko oso mezu positiboa eman nahi dugula. Natura, gure ingurua daukaguna, oso darra da. Hori mantendu nahi badegu, zerbait egin beharrean gaude. Zerbait hori zer dan eta nola egin lagundu nazetuz dugu.